Endika, zelako planazua hona etortzeko familisakin, lagunakin, bikotiakin, txikisak be, nagusiak etortzeko, hau zoragarria da, Benetan zoragarria, bai. Eta horatzek aldean dakaguna, ze da, konkretuki, Endika? Hori bertan badaukagu puerkoespina. Bai, ikaragarria da, zelako puak dituen. Ikusten da, bueno, hemen imaginatzen dut animalia asko dituzuela, zenbat gutxi gora bera? Gutxi gora bera, 700 animali dauzkagu. Jendeari gehien gustatzen zaizkionak, badira hartzak, panterak, puma ere badaukagu, katamotxak eta 2 motatako makakoak. Julian, bueno, hau ez da zaldira azterketa bat, honek guanakoa dira, jakin da izuen. Julian, Timon badakagu, ia pumba, nun dakagun? Hakuna Matata, abimbaue. Hemen dauzkagun animali guztiak, arrazoi zehatz batengatik daude. Hala nola, kautibitatean hasitako animaliak, atzean dauzkagun panteren adibidea, maskota abandonatuak ere baditugu, zurikatoaren kasua bezala, ere badauzkagu trafiko ilegalaren biktimak, makakoen kasua bezala, eta ere badauzkagu gaixorik dauden edo zaurituta dauden animaliak. Etorri mesedez, Julianek baino kaso geixa itxoz trukak, Horri da, etorri, eskerrik asko, oso ondo. Bruno, Eki, kaixo. Markel, eta nondik datoz hartzak? Itxitako ozo batetik. Talaketa jaso zituelako zegoratxarrean zeuskalako animaliak, eta azkenean ona etorri zen, Alicantetik etorri zen. Alicantetik Euskal Herrira eta imaginatzen dotoin gozia beukiko da biela. Bai, igartzak batez ere udan beti dira goze eta jaten dute fruta pilo bat, baita haragia ere, baina fruta kiloka jaten. Ikusi dozue Bruno eta Eki hartzak Julian Jantzi eta neu moduan uda osoan alkarrekin eta juntu. Ondo segi eta nahi dozunean, ona etorri zenke BBK Karpin faunara. Agur!